Egun hon, Urkullu lehendakaria. Pasaden ostiralean eman genuen argitara EH Bilduk lortutako akordioa Madrilgo etxebizitza legea aprobatua izan dadin, Espainiako gobernuarekin, PSOE eta Podemosekin eta baita ERSrekin ere. Legeak ezarriko du marko juridiko bat, aterki legal bat, zeina gero gehiago garatu ahal izango den autonomia erkidegoen berezitasunen arabera. Beraz, legearen onespenaren ondoren, Jaurlaritzak eta Legebiltzar honek zenbait lan edukiko ditu, aterki juridiko horri garapena emateko, eta gure udalek ere noski lana ere edukiko dute, etxebizitza eskumena haiena ere baden enean. Baina ez bakarrik hori, legea onetsi baino lehen ere, badira zenbait kontu garrantzitsu jada egin litezkeenak. Horregatik iruditu zaigu beharrezkoa interpelazio hau egitea, gaiaren garrantziagatik lehendakariari ere egitea, eta gainera irailetik emantzipazio estrategiak ere zure lehendakaritzaren pean daudelako, orain arte emaitzak kaskarrak eman duten seinale, eta uste dugu lege honek emango duela tresna garrantzitsu bat emantzipazio estrategia horietan ere sakontzeko. Zeren ezin dugu ahaztu 62.000 eskatzaile daudela EAen alokairu sozial bat eskatzen, eta horietatik eren bat, 21.000 direla 35 urtetik beherako gazteak. Beraz, etxebizitza legearen aplikazioak ere, uste dut aplikazioa ere ulertu behar dela parametro horietatik. Zergatik daude hainbeste eskatzaile oraintxe bertan, errekor historikoa EAen, prezioak, alokairuaren prezioak maximo historikoetan daudelako. Jada igaro dute 10 metro karratu eraikiaren langa, eta oraintxe bertan batez bestekoa dago 750 eurotan. Inoiz baino garestiago. Arazo hori ikusita, arazo hori ez da berria, aspalditik dator, EH Bildutik ja ekarri genuen 2021 batean proposamen bat Legebiltzar honetara, mugatzeko alokairuak, eta bai EAJtik, bai PSEtik eta baita Jaurlaritzatik ere, bere irizpidean hori esan baizuen, itxaron behar zitzaion Madrilgo etxebizitza legeari, aterki juridiko bat izateko eta segurtasun osoa izateko. Hori iritsi da, eta beraz aitzakiak bukatu dira. Laster izango dugulako aterki juridiko hori. Eta beraz, laster izendatu ahal izango dira area tensionatuak, eta erreferentziazko prezio indizeen sistema bat aplikatu ahal izango da. Helburu horrekin, alokairuen prezioak kontrolatzea. Beraz, galdera oso argia da. Jaurlaritzak zehazmo dauzkan etxebizitza legearen aplikazioari begira, eta zehazki ze tresna jarriko dituen martxan, lege hori egokiro aplikatua izan dadin. Eta galdera hau egiten dugu, zeren Jaurlaritza osatzen duzuen PSE eta EAJtik ez gaude musika berdina entzuten egun hauetan. Entzuten ari gara diskurso bat EAJtik aitzakiaz beteta, zuen ordezkari nagusia kongresuan alde batetik esaten du ez daukala testoa, baina bestetik esaten du eskumenen urraketa bat dagoela. Eskumenen urraketa bat dagoela esan ondoren esaten du pisu turistikoak gehiago mugatu beharko liratekeela, horiek ere hemendik garatzeko nahikoa tresna dauzkagunean. Beraz, uste dugu joko bikoitz batean dagoela ez hainbeste Jaurlaritza, baina bai EAJ, Jaurlaritza osatzen duen alderdi nagusia, eta gutxi gora bera esaten ari zaretena da, Gasteizen esaten dezue hau Madrilen konpondu behar dela, eta Madrilen esaten dezue hau Gasteizen konpondu behar da. Eta susmoa dugu, 2015an gertatutako antzeko zerbait gertatu daitekela, etxebizitza legearekin gertatu zena, bete zenutela edabideak titular, nahiko mamu bat bezala erakusten zutena lege hori, gogoratzen dugu oso ondo, Erkoreka jaunak berak nola esan zuen etxebizitza eskubide subjektiboa aitortzea ekar zezakela mundu mailako dei efektu bat, eta gero, logikamente, kontrako botoa eman zenioten. Eta gaur da eguna, kongresuan esate baterako, arrotasunez hitz egiten dezuela lege horri buruz, ezta? Kezkatzen gaitu orain arte egin duzuena kongresuan lege honi dagokienez, orain arte egin duzuena izan da osoko zuzenketa bat sartu.
Eta egia da atzo batzordean abstentzio bat eman zeniotela, baina mehatxatuz plenoan ere kontrako botoa eman dezakezuela, ezta? Karo, gu jakineko genukena, eta nik uste herritarrek ere jakineko luketena da, EAJ alokairuak mugatzearen kontra ote dagoen, ezta? Uste dut maiatzaren 28 baino lehenago jakiteko eskubidea daukatela. Eta ez bakarrik herritarrek, guk ere EH Bilduk zuekin akordio bat egin genuen Jaurlaritzarekin 2022ko aurrekontuetarako, eta bertan esaten zen Madrilgo etxebizitza legea etortzerakoan, jarriko zela hemen sistema bat alokairu pribatuaren prezioak mugatzeko, ezta? Eta beraz, alde horretatik uste dugu, aitzakiak eta aitzakiak entzuten ari garela egunotan. Beraz, zure esku dauden emantzipazio estrategiak uste dugu etxebizitza lege hurbilak emango duela egokiro aplikatzen baldin bada tresna garrantzitsu bat hori aurrera eramateko, eta galdetu nahi dizugu ze neurri implementatuko dituen Jaurlaritzak hori hala izan dadin. Etxebizitza lege hori egokiro aplikatua izan dadin. Guk uste dugu batez ere 4 neurrietan sakondu behar dela berandu baino lehen. Ze itxaron dezakegu lege aprobatua egon arte, baina baita ere aurreratu dezakegu lana lege aprobatuta dagoenean hurrengo egunean aplikatua izan dadin. Gure ustez, 4 bide batez ere egongo lirateke, 4 tresna edo 4 neurri egin beharko liratekenak berandu baino lehen. Lehenengo neurria izango litzateke alokairuak mugatzeko area tensionatuen lana egitea. Uste dut erraza izango dela, ze oraintxe bertan EAen soldataren 30% baino gehiago bideratu behar zaio hipotekara ordaintzeari, Jaurlaritzaren beraren azken datuen arabera, eta beraz, oso litekena da EAE osoa izendatu behar izatea area tensionatua. Bigarrena litzateke erreferentziazko prezio indizeen sistema martxan jartzea. Izatez, Legebiltzar honek ja eskatu zizuen lan hori egitea 2018an, Legebiltzar osoak EH Bilduren ekimenez eskatu zuen prezio indizeen, erreferentziazko prezio indizeen sistema hori garatzea, erdi garatuta duzue, erantzun batean erakutsi diguzue, EH-urekin batera egindako sistema hori martxan dago, beraz, eskatzen duguna da argitaratzea. Argitaratzea zertarako? Lege aprobatuta dagoen biharamunean aplikatua izan dadin. Hirugarren neurria izango zen, babes publikoko etxebizitzen erdia bideratzea alokairu sozialera. Uste dugu neurri hori ere aplikagarria izan litekela oraintxe bertan. Eta azkena izango zen, 4. neurria, fiskalidadea ikutu alokairu merkea sustatzeko. Uste dugu hor ere lan bat egin dela, horren inguruko akordio bat ere bagenukan 2022ko aurrekontuetarako, baina entzun dugunagatik Jaurlaritzan nonbaiten ataskatuta dago proposamen hori, eta uste dugu orain dela momentua hori desataskatzeko. Beraz, uste dugu 4 neurri horiek egia da itxaron daitekela etxebizitza legea aprobatuta egon arte, baina uste dugu ja aurreratu daitezkela zertarako, legea aprobatu eta aurrengo egunean aplikatuak izateko. Horiek dira gure neurriak, eta jakin nahi dugu zeintzuk diren zureak, lehendakari. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernandez de Betoño jauna.